Hartu tiketa. Hama sortzen. Tokinik alin ipintzeko.没有两是在哪在？你那哪里啊？Skapany na ścianach! Dawaj! Iwanie da! Dawaj! Lea, Iwane! Krzyszeny! Jaja, sekundę! Trygga. Marker, aletta, aletta! Guarda, spiegare bene. Che stavi suonando? Vai. Begia zerratu da zentraparik, eta enfiozue animali horrek etxetaben soinua. Eta topa epilsarie, alkar topa, zeuen familikoa topa diozue. Ulertu da! Bai. Hala. Alguno dirà. Zer da behar gaztizea?
Ja, hori onda. Soldata onda. Egin onda. Baina, Irurak ekarri bezu, ez? Irueko batetik. Banatu xarie. Txakurra gara, Hostia, solo te piso. Esto muerterik. Beti dautizat, erre ez eta post bat. Karta honakina. Sempre más horik. Zazpi sortzen izan. Trampak ikusteko berrizatuko da, Amerikusen datzela. Ni estoy, baina, imagínate xa. baina imaginate. Montada, Lerroa. Zuzen lerrua zuzen ipini. Lerrua zuzen. Talde bako etxea daukoz, 6 shots. Bere basuan. Daukazio beste base bat utzik aurrian. Enbir dana da. Hartu shot bat, eskukatzean, da guaz. Aldu berda, indar arte, da jurauak ipini zutetan. Da lehenengo hartzekoa da, basua. Atzekoa da. Ayer se llamó